Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera. Gaur martxoak 12 asteazkena elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gurean Ainara Ladron izango dugu, Lab sindikatutik datorrena. Hainbat sindikatuk zaintza sistemaren antolamendu soziala eraldatzeko eskaera egin zuten martxoan 6an egindako manifestazioan eta honen inguruan hitz egitera dator. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Gaurkoz hau izan da dena, bihar osteguna itzuliko gara heldu. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1930ko martxoaren 12an, Gatzaren martxa abiatu zuten Indian, Mahatma Gandhi buru zela. Ia 300 kilometro egin ostean, apirilaren 6an amaitu zen. Desobedientzia zibil ariketa erraldoia izan zen eta milaka indiarrek hartu zuten parte. Gatzaren monopolioa Britainiarrei bermatzen zien legearen aurka egitea zen lehen helburua, eta Gandik denen aurrean itsasoko ura lurrunduz Gatza produzitu zuenearen legea hautsi eta desobedientzia zibil masiboa eragin zuen. Milioika indiar hasi baitziren gauza bera egiten. Britainiarrek 60.000 lagun atxilotu zituzten martxan zehar. Protesta garrantzitsua izan zen herrialdearen independentziaren bidean. Urte batzuk geroago, 1956ko martxoaren 12an, erbesteko Eusko Jaurlaritzako ordezkari Jesus Galindez desargerrarazi zuten New Yorken. Dominikar Errepublikako Trujillo diktadoreak aginduta bahitu eta hil egin zuten. Egun berean baina 1986ko martxoaren 12an, Natori ezezko borobila hego Euskal Herrian. Ezezkoa bozkatu zuten 40,9%, baiezkoa 21,5% eta 24,9%ko abstentzioa izan zen. Eta bukatzeko 2010ko martxoaren 12an eskola liburuetatik kapitalismo hitza kentzea onartu zuen AEBetan Texaseko hezkuntza departamentuak, adiera negatiboa zuelakoan. Kapitalismo hitzaren ordez enpresa libreko sistema deitzea erabaki zuten. Gizarte zientzietako ikasgaietako kurrikulumean ikuspegi kontserbadorea hobetsiz. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean, promesa berdina egin diegu lagun guztiei izeneko antzerkia egongo da Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan. Laguntasuna aintzat ematen den harreman mota hori da. Denok daukagun lagunak. Ez dago tradiziorako lekurik edo lagun on bat beti egongo da zure alboan. Promesa handien putzua da, betidanik eta betiko, forever, infinatu hor egongo gara. Jakintzat ematen den unibertso hori lur aberatsa da sormenerako. Pertsonon alderdi inozo eta zaurigarriena bistara ateratzen duelako. Ostiralean bisita giratua egongo da Iruña Erdi Aroan izenekoa. Arkitektura zibila eta erlijiosoaren inguruan izango da. Topagunea katedralaren atarian izango da goizeko 11etan. Erdi Aroko hiria esploratuko dugu, erakunde zibil eta erlijiosoei lotutako lekuen bidez, eta horrez gain, haren garapen urbanistikoa eta arkitektonikoa ezagutuko dugu. Larunbatean haur eta familiendako zinema egongo da arratsaldeko 6etan Juslarrotxako Zibiboxean. Patrick heroi txikiak, balentria handiak ikusentzunekoa proiektatuko dute. Igandean Arizona izeneko antzerkia egongo da Atarrabiako kulturetxean. Txalo produkzioak ekoiztetxearen azken lana da Arizona. Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola dira obraren protagonistak eta George eta Margareten papera antzezten dute. Beren mugak defendatu behar dituzte. Bizilagunak hor daude, zelatan, ahalik eta deskuidurek handienean gurutzatzeko zain. Baina Margaret galdera gehiegi egiten hasten denean, komedia musikala beren bizitza zena tragedia basati bihurtzen da. Arizona hemen dago, pausuan, Melillan, gure hiri bakoitzean. Arratsaldeko 7:00 Atarrabiako kulturetxean, sarrerak 5 euroan.
Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroa lanbide heziketako puntan finkatu da. 178 heziketa zikloaren eskaintzarekin. 1305 leku gehiago online 2025-2026 ikasturtean, eta 6 ziklo berri. Enplegagarritasunaren 100% duen ebeko 3 eskualde bakarretako bat da. Teknologia aplikatuko 11 gela berri egongo dira. Argazki nagusian, Maria Txibite eta Ana Oio Konstituzio plazan terrorismoaren biktimen monumentuaren ondoan egindako ekitaldian. Terrorismoaren biktimei omenaldia. UPN, PP eta Vox ez dira joan foru gobernuaren ekitaldira, 6. urtez jarraian. EH Bilduk parlamentuan abstenitu arren, PSN geroa bai eta zurekinekin batera parte hartu zuen. Erdiko berrian, Ukrainiak AEBren plana onartu du Errusiarekin 30 eguneko su-etena egiteko. Hori koloreko berrietan, goikoan, brontzezkoen 75. urteurrenerako ereserki berria. Behekoan, Alex Urtasunen hitzetan, nire esperientzia eskaini dezaket, baita kanpoko tiroa ere. Eskuineko berrietan, alde batetik tuteran hidrogeno berdearen planta eraikitzeko akordioa. Jarraian, erradiologiako eremu bakarra sortuko du Osasun Departamentuak, Nafarroa osoari estaldura emateko. Ondoren, HT Euskal Autonomia Erkidegoarekin lotzeko 3 aukerak zabalik daudela esan du Puentek. Gainera, epaitegiak bermatu egin du Iruñeko udalak korrikari ematen dion laguntza. Baita ere, 2024an, 187 proiektu filmatu ziren Nafarroan. Azkenik, UPNek berretsi du delitu zantzuak daudela Davalor kasuan. Diario de Navarraren titular nagusian, Ukrainiak 30 eguneko su-etena onartu du eta AEBek laguntza militarrari ekin dio berriro. Estatu Batuarrek Errusiara eramango dute ituna. Argazki nagusietan, goikoan Jesus Lardiez Galarreta Castejongo 46 urteko bizilaguna. Behean, Nekane Maio Marcero, duela 63 urte jaiotako lizartarra eta zizurreko bizilaguna. Biek dute COVID iraunkorra. Titularrean, joaten ez den COVID-a. COVID iraunkorra duten gaixoen 165 emakumeak dira. Ezkerreko berrian, Lizarrak guardiako erradiologia izango du soilik egunen erdietan. Uneko espezialistak Lizarrako eta Tuterako ospitaleetara eramateko eredu iragarri du Osasun Departamentuak. Goiko berrietan, alde batetik, bihar Bilabesen lanuzte berriak. Bestetik, adingabeentzako alkoholemiak institutuetan. Bukatzeko Larrabideko lehen fasea, 2026ko otsailerako. Gararen titular nagusian, Ukrainiak 30 eguneko su-etena onartu du eta Ameriketako Estatu Batuak laguntza militarrari ekin dio berriro. Moskuren aurkako dron eraso baten ondoren, Kiebek oniritzia eman zion atzo Washingtonen bide orriari eta Ukrainiarekin inteligentzia trukeari ekin zion berriro. AEB Errusia konbentzitzen saiatuko da orain. Argazki nagusiaren titularrean, aluminio eta altzairuaren mugazergak indarrean sartzen dira. EAEko industria sektoreak zuhurtasunez itxaroten dio haren eraiginari. Estatu Batuek 125ko mugazergak ezarriko dizkiete gaurtik aurrera inportatutako altzairuari eta aluminioari. Erabaki horrek kaltetutako herrialdeetan izango duen eraginaz gain, garestitu egin dezake bai freskagarrietatik, bai autoetara, baita eraikuntzaren sektoreari ere. Estatu Batuetako erraldoian bertan. Euskal Herrian siderurgiak eta metalurgiak pisu handia dute eta sektoreak neurriaren eragina minimizatzea espero du iragarri zenean zur eta kexaz hartu baizen. Iragarri zenean zur eta kezkaz hartu baizen. Ezkerreko berrietan, goikoan, Duterte gizarteriaren aurkako krimenagatik atxilotua. Behekoan, animalia basatiek istripuen herena eragiten dute Nafarroan. Beheko berrietan, batean, EAEko hezkuntza publikoa grebara itzuli da. Bestean, lakuak ordezkaritza bat izango du Washingtonen. Berria egunkariaren titular nagusian, auzitara joko dute Barrio Nuevoren aurka, galen erantzune delakoan.
Giza eskubideen behatokiak eta egiari zorrek kereila bat jarriko dute Espainiako barne ministro ohiaren aurka, gizateriaren aurkako krimenak egitea egotzita. 1982-1988 bitartean polizien arduradun izandakoak 2022an aitortu zuen Jose Mari Lerretxea behaitzeko agindu izana. Argazki nagusian, droneek kaltetutako etxebizitza bat Mosku kanpoaldean. Titularrean, Ukraina, erasoa Moskun su-etena didan. AEBen menia proposamena onartu baino ordu batzuk lehenago orain arteko kolpe gogorrena jodu Ukrainak Errusiako hiriburuan. Goiko aldean Ane Segurola Sagusar musikaria dugu. Honen hitzetan, nire musikan ahotsa ez da protagonista, beste geruza bat da. Beheko berrietan, alde batetik Lorenzo Ríos Nafarroako UGTko idazkari nagusiaren arabera, langileengana gerturatu nahi dugu, horien 88% enpresa txiki eta ertainetan daude. Beste alde batetik esanahi onirikoak, zentzurik ez dutelakoan funtzioa ere ukatu zaie ametsei. Badituzte betekizunak ordea, iragana prozesatzea eta gerorako trebatzea kasurako. Gainera beste 5 greba egun antolatu dituzte Araba, Bizkai eta Gipuzkoako ikastetxe publikoetan. Jarraian auto kutsagarrienek ezingo dute Gasteiz erdigunera sartu irailaren 15etik aintzina. Amaitzeko Danobat taldeak bere fakturazio marka hautsi zuen iaz, 354 milioi euro. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, burlatak 600.000 euro galduko lituzke urtero Herripagaina auzoa Iruñean sartuko balitz. Txosten ekonomikoa egin du Burlatako udalak, auzoaren etorkizuna definitzeko erabakian laguntzeko. Eskuineko berrietan, goikoan, Garikoitz Torregrosaren hitzetan, eredu mistoak ez du elkarbizitza sustatzen eta azkenean haurreskola horietan gaztelera nagusitzen da. Behekoan, Lab sindikatuko Garbine Lamarianoren hitzetan, euskarazko plazak handitu behar dira haurreskoletan, baina ez edozein modutan. Azken asteotan izandako albisteek kezka sortu dute sindikatu batzuen artean. 03 integrala izatea eta haur eskoletan izatea lehenetsi beharko litzatekeela iruditzen zaie sindikatuei. Kudeaketa amankomuna behar dutela eta bide-orria eta foro bat behar dela iruditzen zaie gaia aztertu eta denean artean adostasuna bilatzeko. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur ezegonkortasunaren bidetik jarraituko du eguraldiak. Goizean zaparradak ugariagoak izango dira Kantauri isurialdean eta batez ere kostaldean, eta ekaitzak ere jo dezake. Hegoaldean berriz giroa lasaiagoa izango da. Eguerditik aurrera ordea haizeak iparraldera edo ipar-mendebaldera egingo du eta fronte hotz bat gaineratuko zaigu. Zaparradak uragaritu egingo dira eta hegoaldera zabalduko dira. Temperatura maksimoak atzoko balio berdintsuetan geldituko dira, baina arratsaldean giroa hozten joango da. Litekeena da egunaren amaieran elurkota 1200-1400 metro inguruan kokatzea. Ostegunean giro ezegonkorrak jarraipena izango du eta temperaturak behera egingo du. Zaparradak ugariagoak izango dira Kantauri isurialdean eta goizean sarriago botako ditu. Zenbait lekuetan ekaitzak jo dezake eta txingorra ere bota dezake. Bestalde temperaturak behera egingo du eta maksimoak 10 gradu ingurukoak edo hortik behera geldituko dira. Elurkota 1000-1200 metro inguruan kokatuko da eta gauean jeisten joango da. Egunaren amaieran 700-900 metro artean koka daiteke. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Ainara Ladronekin gaude, Lab sindikatutik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi, hemen. Bueno, zaintzaren antolamendu soziala eraldatzeko eskaera egin zenuten, ezta, martxoaren 6an. Eta, nola dago zaintza sistema egun?
kontatu guzu pixkat. Bai, gaur egun gaur egun inposatutako zaintza sistema krisian dagoela esaten du. Krisian dagoela esaten du, alde batetik kolapsatuta dagoelako eta beste alde batetik prekarizatuta dagoelako. Zeratik, emakumeen gainean jausten dalako, bai zaintza, alde batetik, emakumeen gainean jausten dalako, bai zaintza ordaindu eta ordaindu gabe gehiengoa, eta bi zaintza zerbitzua bere osotasunean ulertuta, esparru guztiak hartuta zeba transbensala da, privatizatua dagolako 90%, ez? Eta guzti hori dator logika kapitalista cis-heteropatriarkal batetik. Hau da, zerbitzu publiko bat izan behar zana, negozio esparru bilakatzen dute. Eta soxaketaratzeko esparru bilakatzen dute. Hori ahalbidetzen du gobernuak eta instituzio guztiek, eta enpresariek ere bai hortikan tajada etaratzen dute, eta beraz ez dute eraldaketa hori bultzatzen. Azkenean zaintza esparru publiko hori izan behar zana, negozio bilakatzen dutelako, eta beraien boltzikoak betetzeko esparru bilakatzen dutelako. Eta zergatik aipatzen duzue dagoela kolapsatua? Ez dago jendea lan egiteko bertan? Kolapsatua dagoela esaten dugu, azkenean negozio bilakatze horretatik, mozkinak etaratze horretatik gutxitzen dutelako eduki beharreko lan indar hori. Hau da, pertsona edo langile gutxiagokin diru mozkin gehiago etaratzen dute eta beraz kolapsatua dago, hori alde batetik. Eta kolapsatua dago eta kolapsatzen du jendea ere bai, beste alde batetik emakumeen gain jausten delako dena. Bai, orduan, badaude hor gizonezkoak privilegio batzu dituztena zaintza lanak ez dituztenak egiten, eta beraz kolapsatzen da sistema bera eta emakumea bera. Eta hau noiztik gertatzen da edo noiz areagotzen da egoera hau? Guzti hau betidanik gertatzen da zerbait da. Hau da, gu bagaude sistema baten, sistema kapitalista baten, sistema kapitalista hau oinarritzen da zapalkuntza ezberdinetan, eta sistema kapitalista honetan bizi garenetik gertatzen den zerbait da. Bai, egisa da, azkenengo 20 urtietan ere bai, badagola administrazioaren partetik olako privatizatzeko tendentzia handi bat, ez? Orduan, azkenengo 20 urteetatik ona privatizatzen gero da gehiago privatizatzen doan esparrua da, baina noiztik gertatzen den zaintza sistema inposatu hau noiztik handugun? Sistema kapitalista heteropatriarkalean bizi garenetik, beraz betidanik. Eta zeintzuk dira honen faktoreak zergatik gertatzen da hau? Bueno, honek baditu erantzule batzuk. Guk martxoak 6an urten ginenean ere, ardura batzuk eskatu genituen erantzule konkretu batzuei, ez? Eta erantzuleak 3 identifikatzen ditugu. Alde batetik, instituzioak ulertu behar ditugu bere osotasunean ere bai. Ulertu behar dugu gobernua, hau da, Nafar gobernua eta Eusko Jaurlaritza, aldundiak, diputazioak, udalak, mankomunidadeak, instituzioek privatizatzen dute. Zerbitzu publiko bat, eskubide bat izan behar zena, privatizatzen dute eta negozio bilakatzen dute. Beste alde batetik dago patronala. Patronalak negozio hori hartu eta hortikan mozkina, azkenean sistemaren logika neoliberal horretan mozkina etaratzera doa. Eta gero badago hirugarren erantzule bat ere, eta erantzunkizunak eskatu genion ere, eta dira gizonak gaur egungo sisteman privilegio batzu dituzte, eta hori realitate bada. Privilegio horiek zeintzu dira, berai ez dizki egozten zaintza lan horiek, rol horiek, eta beraz beraien denbora beste modu baten antolatzen dute, beraien gauzetarako. Eta ez dituzte nahi privilegio horiek galdu. Eta birbanaketa hori oztopatzen dute, beraz 3 dira. Bakoitzak bere esparruan, bakoitzak bere intensidadea, baina da instituzioa, patronala eta gizonak. Faktore guztiek eramaten dute gaur egungo zaintza sistema horrela izatera. Eta zergatik uste duzu erotzen dela emakumeetan oraindikan zaintzaren erantzunkizun hori? Zaintzaren erantzun... Berriro noa igualera, baina azkenean sistemak iraunarazteko badago rol batzuk inposatuak, eta badaude
zaintza sistemak horrela iraunarazteko birbanaketa, edo banaketa modu bat, ez? Guk esaten dugunean zaintza landu behar dela integralki eta esparru guztietan, esaten dugu horregatik ere, eta adibidez aldarrikapen bat da hezkuntzako kurrikulumean zaintza sartzea, gero sakunduko dugu, baina zergatik handa daukagulako kriston bataia kulturala. Kriston bataia kulturala, badugulako aurrean sistema bat, nun inposatzen dion emakumeari rol batzuk. Nun inposatzen dion emakumeari, azkenean, nolabait bizirauteko behar diren lan guztiak egitea. Eta gainera, merkantilizatzen du guzti hori, prekarizatzen du, baliogabetzen du nolabait lan guzti hori. Eta azkenean, sistema baten barruan bizizeran momentuan, sistema horretan jausten zara eta tresnak behar dira guzti horretatik etaratzeko eta guzti hori borrokatzeko, Bagoaz, bidean. Baino, gaur-gaurkoz oraindik, sistemak baditu tresna batzuk guzti hori, makinaria guzti hori martxan egoteko, eta horregatikan egiten dute gaur egun emakumeek bai lan ordaindu gabe hori, eta bai lan esparru horretan lana. Eta aurrera pausorik nabaritu duzu? Bai, badago, aurrera pausua edo badago, ez dakit den aurrera pausua, eta gero zaintza sistema nola dagoen gaur egun, zein izan den bilakaera edo. Badago bilakaera bat zaintza sistemaren, lehen esan duguna, azkenean, azkenengo 20 urtetan privatizatzen doana, badago zaintza kate global bat deitzen dioguna, hau da, gu ere privilegiatuak izan bagara, iparraldean, hori horrela da, Orduan, badago munduak funtzionatzeko modu bat, nun guk deitzen diogunez, badagoela zaintza kate global bat, hau da, hegoaldeak, orokorki, esparru guztietan, erantzuten dio iparraldeko behar izanei. Eta orduan, badago zaintzaren inguruan ere olako hegoaldeko emakume askok egite dituzte iparraldeko herrialdeetan zaintza lan asko, aparte de ustiatzen ditugu, lurrak ustiatzen ditugu, Orduan hor badago bilakaera bat ere, razializazio bat, zaintza lanena baino aldiz, badago ere bai, zorionez, bagoaz, klase sujeto berri bat osatzen, bai? Eta horrek zen nahi du esan, guretzako langile klasea, 80. hamarkadako irakurketa egiten zena langile klasearena, 2025an egiten dena, ez dela iguala, Sujetoa handitzen doa langile klasearena, eta bertan askoz eta jende gehiago sartzen da. Eta askoz eta jende gehiago sartzerakoan, da askoz eta integralagoa izaterakoan langile sujeto hau, azkenian sektore feminizatuak eta zaintzako sartzen dira, sektore feminizatuak nuleen zegoen kultura sindikal bat como tal, gaur egun lortzen ari da, eta horren adibidea da, nik azkenengo datuak uste dut honenak 2000 eta ez balin banaiz okertzen 2020koak ditut orain burua, baina adibidez 2020an 70%, 71% lan borrokena, gatazkena, grebena, etc. Zerbitzuetako sektorean gertatu ziren, da zerbitzuetako sektoren barruan 51% sektore feminizatuak ziren, beraz, borrokari gehiengoa sektore feminizatuetako jendeak egiten du, beraz, badago aldaketa bat, bilakaera bat egon, badago, privatizatzen da, globalizatzen den momentuan hegoaldeak iparraldeari erantzuten dio, baina aldiz badago gero eta borroka esparru handiago bat. Gainera, 2020an nabaritu zen zer garrantzi dauka sektore honek, ez? Bai, hor bizi izan gendun COVID-an historia guztia, benetan jarri zen erdigunean bizitzarako zer behar zen, zelan ziren, beharrezkoak benetan, eta hor oso argi ikusi zen, zaintza lanak, lehen esatu dena, zaintza esparrua, askotan igual ez dugu dena ikusten, baina zaintza esparrua da, gizarte langiletikan hasi, hezkuntza, osasungintza, etxeko langileak, zaharregoitzak, esparru oso zabal bada, eta ze beharrezkoa dian bizitzak bizirauteko. Eta, sektore prekario bat dela salatzen duzu, ezta? Zergatik uste duzu hau, eta
Zertan nabaritzen duzu lan egiteko momentuan? Vale, sektore prekarizzatua da, bai horrela da, datuak ikustia besterik ez dago, sektore feminizatua da. Lehen esan duten zaintza, sistemak egiten duen zaintza banaketa horretan, edo zaintza sistema banaketa horretan, edo gizarte ulertzeko banaketa horretan, zaintza esparrua ez du aitortzarik, eta aitortzarik ez izatean emakume egozten zaien lan esparruan ere bai. Eta oso feminizatua den sektore bat da. Gero, lan baldintzetara baldin bagoaz, adibidea jarriko ditut, dut adibideekin hobetu ulertzen dela askotan, baino hor alde batetik badago lan ordaindua dena, ez? Eta beste esparru askotan, eta batez ere esparru maskulinoetan baldin baditugu hitzarmen sektorialak, Nafarroan bizi gara, Nafarroan erabakitzen dugu, ez? Eta Nafarroako sektoreko hitzarmen bat dugu Nafarroako errealitatearen arabera. Adibidez, zaintzako esparruan sektore asko eta asko hitzarmen sektorialekin daude, hitzarmen sektorial estatalekin daude, ez daude sektorialekin, estatalekin daude, da Espainia, gaur egun Espainia mailako errealitatea hartzen da kontuan, eta bizi kostua ez da iguala Nafarroan dagoena, edo Teruelen dagoena, zerbait esateagatik, bai? Ez da egokitzen hemengo beharrei, ez? Ez da egokitzen zure hemengo bizitza kostuari, eta horrek zure lan baldintza prekarizatzen ditu, ez? Beste alde batetik, ratioen inguruan egiten den hausnarketa, eta hor adibide bat jartzeagatik guk esaten duguna da adibidez. Sarre-egoitzetan, zerbitzu duin bat, bai langileak duinki egoteko, edo bai zerbitzu duin bat emateko erabiltzaile horreri, bera duinki egoteko, lau gerikultore egon beharko zirela erabiltzaile bakoitzeko. Nik orain datu bat ez dizut jarriko mahai gainean, baina triplikatzen, kuatriplikatzen du egoera. Bai, hori horretara ez gara iristen ari zergatik privatizatua dagoelako, negozio bilakatzen delako, ez? Orduan, horrek ekartzen duen lan karga da brutala, eta horrek zerbitzua nola ez duintzen duen da barbaridade bat. Baina eske gero gaina daukagu beste adibide bat da, etxeko langileen egoera. Etxeko langileak ez daude regimen generalean, hau da, langile guztia gaude regimen generalean, da behi dute regimen espezial bat, ez? Eta horrek ekartzen duena ez daudela ez da estatuto de trabajadoresak indala langile guzti dugun minimo horrekin ez daudela beraien lan baldintzak bermatuak, ez? Claro, hori alde batetik. Interno lana egiten duen jendeari soldatatik zati bat kentzen zaio, minimo interprofesionala iristen ez direnak, soldatatik kentzen zaio zati bat interno dagoelako. Ezin da sartu, eskiritz gata adibiderik gordinena dela eta horretik nago honetan gehiago sakontzen, baina ezin da sartu inspekzioa etxeetan inbiolableak direlako. Hau, hitz egiten ari gara, kontratua duten pertsonak. Gero daude ez dutena. Kontraturik gabeak, bai, gero sartuko garela horre, bai, eske barbaridade bada, orduan, inbiolablea direlako. Saiatu zen EAen patronala deitzen, Confebaskeri izan zitzaion patronala sortzeko, hauek ez dute delegaturik, ez dutelako eskubide berdinak, langile normale bezala, baina afiliatua bai, eta sekzio sindikalak baditugu patronalari deitzen zaio, Confebaskek dio bera ez dela patronala. Orduan, ezin dut hori Audientzia Nazionalean dago ontxe bertan, salatua, Confebasken erantzuna. Ezin da sartu beraien etxeetan, abuso egoerak dira, hildo guztietakoak sektore horretan ematen dena, barbaridade bat. Eta ez dakate zeinekin negoziatuta. Gero gainera hor badago jende asko, zuk esan duzun bezala, kontraturik gabe dagoena. Eta horregatik esaten dugu, lei de estranjeria ere bai, bere garaian greban, 2023ko azarako eta marreko greban, mugimendu feminista bultzatua eta sindikatuek sartu ginara ere, hori berpasatu behar dela. Azkenean dugula, jende bat, egoera, oso latz eta prekarioekin kontraturik gabe, papelik gabe, salatzeko beldurrarekin deportazio bat dutelako, izan aldutelako ondorio bezala, eta guzti horrekin bukatu beharra dago. Hoie dira lan baldintzak gaur egun zaintza sektorearenak, orduan oso prekarioa da.
Eta gero, batzutan ere, badago jendea, egiten duela kobratu gabe. Familia bat delako, baina normalean emakumeak izaten dira eta kontziliatu behar dute bere lanarekin edo utzi behar dute bere lana horretan aritzeko. Hor daude bi faktore, bat da, lan papelik gabe dagoen jendea, eta beraz, orain azaldu duguna, lan egiterakoan kontraturik ez duena, edo bi, da, lehen esan dugun horretatik, gizonak privilegioak dituzten horretatik, bai, zure lana uzten duzuna, eszedentzia dela edo dana dalakoa, eta familiako bat zaintzen hasten zarena, edo bai, redukzioak eta barrezkatzen dituena bere lanpostuan, beraz ez du jornada oso bat egiten, eta familiako bat zaintzen duena, bai, umeak, zein nagusiak, zein behar bereziren bat duen norbait. Karo, horrek ere ondorio bat badu ondorio bat, egunerokotasunean dependitzen duzulako beste pertsona baten soldatarena, zurearekin ez delako nahikoa, eta beraz libreki ezin dituzulako erabaki batzuk hartu, zeren denok behar dugu dirua bizitzeko, eta horrek badu ondorio bat etorkizun baten pentsioan ere. Gaur egun ze gertatzen da, ez? Juten gara gure aiton amonen generaziora, horiek direla pentsioa kobratzen ari direnak, edo gure gurasoen generazioa horiek direla pentsioa kobratzen ari direnak, eta kriston soldata arrakala da horrengatik ere, bai? Lan pila bat kontraturik gabea, familia barrukoa ez ordaindua izan delako, beraz, jende guzti horrek ez du pentsio duin bat bizirik irauteko. Hori gaur egungo realidade gordin bat ere bada. Adibidez, nire amonak probatzen ari da orain, nire aitonaren biudedadea, zeberak ez dauka pentsioa, ez duelako kotzizatu hainbeste, ez duelako lanik egin, ez duelako lan kontratu baten bidezko lan bat egin. Eta guzti hori dago, berriro ere bai, azkenean esaten dugunean sistema kapitalista cis-heteropatriarkala hori da. Ze privilegio duten gizonek, ze rol egin duten emakumeek, zaintzarena, zaintza nola ez dagoen baloratua, nola negozio bilakatzen den lan ordaindua, baina nola askotan egite dituzun lan asko bizirauteko beharrezkoa direnak, zuri egozten dizkizutenak emakume bezala eta gainera ez direnak ordainduak. Eta problematika honi buelta emateko, zeintzuk dira proposamenak edo ez? Baditugu proposamen zehatz batzuk eta gero sistema eraldatzeko ere bai esto bat. Alde batetik da, 30 orduko lan jarduna soldata jaitsiera gabe. Hau da, zaintza lana banatu behar baldin badugu, jornada bat behar dugu. Gure soldata edo gure ekonomia galdu gabe, etxeko norberaren ekonomia edo soldata hori galdu gabe, behar dugu jornada bat, bermatzen diguna, zaintza lan guzti horiek partekatuak izango direla. Eta gaur-gaurko uste dugu, 30 orduko lan jardun batekin, partekatua izango zela, eta beraz, ez zirela hainbeste kontziliazio neurri ulertuta eszedentziak, reduzioak eta bar, martu beharko, albidetua izango zelako, lan egiten dudan ordu kopurarekin, lan banaketa bat egin alizatea, ez? Etxean, lagunen artean, denen artean. Hori alde batetik. Beste alde batetik, eskatzen duguna da, zaintza langileen lan baldintzak hobetzea. Hitzarmen sektorialak edukita bertakoak, Nafarrokoak, lehen hitz egin dugun guztiaren aritik, eskatzen duguna ratioen jaitsiera bat, eta jutea duintzen prekarizatu dagoen sektorea. Jartzen dugu foku berezia etxeko langiletan. Etxeko langiletan eskatzen duguna da regimen generalera pasatzea, inviolabilitate kontu hori alde batera lagatzea, eta ere evidentemente, patronal bat egotea, patronal bat ezartzea, berarekin negoziatu ahal izateko, bertako hitzarmen bat. Eskatzen dugu ere zaintza egitea, zaintza hezkuntza kurrikulumean sartzea, lehen
esan dugun guztiarengatik zaintza integrala da, zaintza esparru guztietan landu behar da, osasungintzan, hezkuntzan eta bar, baina badugu sistema bat inposatua, rol konkretu batzuk ematen dituena, privilegio konkretu batzuk ematen dituena, eta zaintzaren balorea ez dutenak mahai gainean jartzen, eta guzti horreri buelta eman behar diogu. Kriston bataia kulturala da, eta hori bebetik hasi beharreko zerbait da, eta bebetik hasteko modua hezkuntzatik, txikitatik, hastea dela iruditzen zaigu, eta gero eskatzen duguna da, jutia hobetzen egoera guztioi, baino finean zaintza sistema publiko komunitario bat, guretzako aldarria hori da, zer nahi du esan horrek. Horrek, nahi dabana esan da, gaur egun privatizatuak dauden sektoreak, bai, zaintzarenak. Eta etorkizunean sortuko direnak publifikatzea. Ez hemendikan aurrerakoak publifikatzea bakarrik baizik eta privatizatuta duzun oro, negozio bilakatzen duzun oro, publifikatzea. Bertako langileekin, azkenean eskatzen duguna da ekiparazio bat. Ekiparazio bat gaur langile publikoak bihurtzeko, zerbitzu publikoak bihurtzeko. Adibide bat, gizarte langile batek. Nafar gobernukoa dena, gizarte langiletara noa, porque bestela beti pentsatzen dugu egoitzak eta guztia, baina ikusteko ere esparru guztiak, gizarte langilea, Nafar gobernukoak. Edo, ez dakit hau euskeraz nola esaten da, baina asociación sin ánimo de lucro, ez noa izenik esatera, baina horietan daudenak, gizarte langileak dute jornada doblea, soldata erdia. Orduan da, ekiparazio bat ematea, langile publikoak izatea. Zerbitzu publikoak izatea. Zerbitzu publikoa izaterakoan guztiek ahalbidetuta edukiko sarrera. Gaur egun ez duguna, zeba naiz eta langileak prekarizatuak egon, kriston dirutza da bertan sartzea, eta beraz, gehienek ez dute aukerarik zerbitzu horietan sartzeko, eta gainera zaintza sistema nola dagoen antolatuta, orduan, etxean emakumeak hartzen du, zaintza ardura hori, pertsona horrena, ezin dena zerbitzu horretan parte hartu, orduan da hori, zerbitzuak publifikatzea, zaintza sistema publiko komunitarioa lortzea, eta langileak, langile publiko bilakatzea, ekiparazio batekin badaude tresnak, subrogazioa dela, gero, langile publiko bat izateak baldintza batzuk eskatzen dizkizula, ados, jarri ditzagun tresnak, gaur egun pribatuan dauden langile guzti horiek, bai, jarri ditzazkegun bitarteko batzuk, baldintza horiek bete ahal izateko. Hizkuntza eskakizuna dela, X dela. Jarri ditzagun bitarteko batzuk, jende guztiari, benetan, urte batzuetan, edo epe motzean, baldintza horiek betetzeko, baino sektore pribatuan, prekarizatuan, gaur egun duzun jendea, pasatu langile publiko izatera, ez utzi hori bidetik, hori da eskatzen duguna. Eta privatizazio hori desagertzerakoan, uste duzu sisteman dauden arazoak desagertuko direla? Ez, horrekin bakarrik, egisa da, publifikatzen denean, bai, aurrera pauso on bat emango dela, hori realidade bada, eta langileen lan baldintzak hobetuko direla, baina guk esaten dugunean zaintza sistemaren antolaketa aldatzera goaz da, publifikatzen dugu, da zaintzari aitortza bat ematen diogu, eta da zaintza lanak, zerbitzuak ematen ez dizkizun zaintza lan guzti horiek birrantolatzen ditugu, guzti hori eman behar da. Benetan, iristeko momentu batera, nun zaintza bizitzaren erdigunean jarri da, askotan esaten dugu, kapitala versus bizitza, hori da. Zaintza erdigunean jarri dugu, zaintzari aitortza bat eman diogu, zaintza birbanatu dugu, eta gainera, zaintzako esparru guztia publifikatu dugu, beraz duindu dugu, erabiltzailearentzat eta langilearentzat. Eta publifikazio honetan, uste duzu aurrera pausoak eman direla, hemen Nafarroan gutxienez? Ez. Hau azaroak 30ko greban, eskatu zitzaion interlokuzio bat gobernuari, azaroak 30 greba eta gero, aldarrikapen guzti hauek mahai gainean jartzeko, tratatzeko, ikusteko, nola egin alzen aurrera,
eta gobernuak ez du erantzunik eman. Osea, gobernuak bere garaian Inairi pasatu zion, baina jakin da Inairik ez dituela ez baliabide ekonomiko, ez erabakitzeko eskubiderik gai honetan, da beraz pelota pasatu du, eta horregatik urten ginen berriro ere martxoak 6 honetan agenda politikoan jartzeko behar hauek, eta gobernuari uztotitza dela exigitzeko, jartzeko. Eta bere gizarteak beharrezkoa dituen esparru guzti horietan aurrera pausoak emateko. Ez da egon aurrera pausurik zentzu horretan, gobernuak blokeatu duelako bidea, eta beraz gobernua ulertuta instituzio guztia. Gobernuak eman beharko ditu pausuak bere Nafarroko jendeak esaten dion, da aldarrikatzen dion esparru guzti hauetan aurrera egin ahal izateko. Eta guztia aldarrikatzeko, martxoaren 6an manifestazio bat egin zenuten, eta zer moz joan zen? Ongi, oso positiboki baloratzen dugu egia esan. Gentozen urtebeteko blokeo batetik, urte tapikuko ja blokeo batetik, ikusten dugu blokeoak gainditzeko modu bakarra borrokatzea dela, eta borrokak agenda politikoan sartzen zaitu. Eta agenda politikoan sartzen zenean, gobernuak bai sentitzen du behar bat, gai hori tratatzeko, ez? Uste dut lortu genduala, txukun urten zen, egin zen Iruñan da egin zen Bilbon, txukun urten zen, eta ikusiko dugu honek ze eragin daukan etorkizunean. Eta jendeak nola erantzun zuen? Ondo, bai. Potenteak izan ziren. Potenteak izan ziren bai manifestazioak, bai manifestazioaren egitura bera, ez? Erabili gendun, azkenean genituen aldarrikapen ezberdinen inguruan interpelazio bat egiteko, jendeak oso ondo erantzuzun bai hor, bai interpelazioko ekimenetan, bai ondoren, bai martxoak ziren izan zen sindikatuen eta oso ondo erantzuzun, baina martxoak 8ko mobilizazioak ikusterik besterik ez dago nola honek jarraitzen duen, ez? Osea, kokatuta behar izanen erdian, eta bai, oso positiboa izan da erantzuna egia esan. Eta gu oinarri hartuta, nola ikusten duzu zaintza sistemaren etorkizuna? Etorkizuna. Nahi gustako zitzaidan ikustia, publifikatua, eta hola ikusten dute, urte batzuetan, epe ertain luzean, publifikatua, aitortua, bai, eta birbanatua. Horrela ikusten dut, zaintza sistema globala. Eta bidea, nola ikusten zu, zaila, luzea? Luzea, zaila, eta, polita. Azkenean, borroka bide bat izango da, ez? Zerbait oso argi daukatena da, irabazi ditugun langile klaseak, irabazi dituen eskubide guztiak, eta jendarteak irabazi dituen eskubide guztiak borrokaren bitartez izan da. Euskal Herria da herri borrokalari bat, herri borrokalari bat, badelako herri ameslari bat bere zentzu honenian ikusita, ez? Guk ikusten dugu, ez? Etorkizunean zenbat daukagun irabazteko eta bide horretan borroka egiten dugu, beraz, bai, luzea izango da, batzutan gatazkatsua izango da, baina batez ere bide polit bat ikusten dut aurretik. Ainara, bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan? Animatzeko bideo honetan, jarraitzeko antolatzen, jarraitzeko sekzio sindikalak egiten, jarraitzeko manifestazioetara juten, jarraitzeko beraien eskubideengatik borrokatzen, horrela lortuko dugulako egoera bera iraultzea. Ainara, mila esker gurera etortzeagatik eta hain ondo azaltzeagatik, eta ea zer moduz joaten den etorkizuna, espero dugu hobera egitea. Zuei gonbidatzeagatik eta gauza guzti hauek azaltzeko aukera ematea gaitxik. Ondo segi, agur. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar osteguna itzuliko gara helduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, arratsalde ona pasa, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.